kontra sanen talka. Respira lorretan, erori baino lehen aukera bakarra. Ies egitea, herri gozoa burutuko du. Ies egiteko gogoeta toxikoa, algo baten utzi eta behingoz suspertzeko. Goazen bilbo! Irudien bilduma osatuko du berri iluntzea. Palpitazioa, akatsen beldurra, bide gurutzea. Norabidea zein da, jakiteko astirik gabe, banoa aurrera, atzera inoz begiratzerik ez da. Herritu gozoa burutuko du. Ies egiteko gogoeta toxikoak, albo baten utzi eta behingoz suspertzeko. Herritu gozoa burutuko du. Ies egiteko gogoeta toxikoak, albo baten utzi eta behingoz suspertzeko. Goazen bilbo! Hau izan da guztita.